Nekazarien protestak Gipuzkoara heldu dira. Zenbait traktore Andoainen batu dira goizeko 7etan WhatsApp bidez egindako deialdi bat erantzunez. Donostiarako bide hartu dute eta goizean autoilarak sortu dituzte Enebat autobidean Andoendik Lasarte Oriara. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailaren arabera 2 kilometroko ilarak sortu dituzte errepide horretan. Eguerdian iritsi dira Donostiara Foru Aldundiaren aurrera eraman dute haien haserrea eta trafikoa moteldu dute. Gizon bat atxilotu dute Azpeitian emakume bat bortxatzea egotzita. Salaketaren arabera, sexu erasoa atzo gertatu zen Azpeitiko inauterietako elegante egunean. Horrez gain, bigarren sexu eraso bat ere izan dela baieztatu du Azpeitiko udalak. Arratsaldeon, eguraldiari begira, urak gainezka egin du kostaldeko zenbait lekutan. Ezta, Paul? Gaur goizeko 6 eta 10 inguru itsasgora izan da eta ondorioz Bilboko itsasadarraren maila asko igo da Zorrotzaurreko uharteko hainbat etxebizitza urpetuta geldituz. Olabeagan ere urak hartuta gelditu dira. Erandion Obaia eta kalean sortu dira arazo gehien. Oria ibaiak gainezka egin du Orio eta Aia artean N600 eta 43 errepidearen parean. Euskal Zinemak 6 sari lortu ditu aurtengo Goya sarietan. Estibaliz Urresola Zoraguren. «20.000 especies de abejas» es una película que habla sobre la importancia de nombrar las cosas y quería también aprovechar para nombrar lo que está sucediendo en Gaza, que es un genocidio y que tenemos que pedir a nuestros gobiernos que lo detengan. Es que ricasco. Y el Goya es para Ane Gabarain por 20.000 especies de abejas. Y viva la diversidad. Gabón, es que ricasco. Arratsalde honeta ongi etorri. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak alarma horia ezarria zuen astelen goizalderako marea biziaren eraginez itsasgora historiko izan zitekeelakoan. Azkenean ez da horren besterako izan, baina itsasgorak arazo batzuk sortu ditu eta urek gainezka egin dute Bizkaiko itsasadarrean. Marea biziak zeuden gaurko iragarrita eta itsasgorako uholde txikiak eragin ditu Bilboko hainbat auzotan. Zorrotzaurre eta Olabeagan, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Iragarpenak egun sentia baino lehen bete dira. Oso marea biziak dira eta horren ondorioz zenbait ibai ibilguetatik atera dira. Handienak Zorrotzaurre inguruan eta Erandioko errepidean erregistratu dira, baita Oria ibaiaren inguruko zenbait guneetan ere, zehazki Aia eta Orio artean. Drainatze sistemak eta estolderia prest izateko gomendatu arren, Bilbon itsasadarrak gainezka egin du Olabeagan eta Zorrotzaurren. Gainera, uhartean ura hainbat etxebizitzatara sartu da. Itsasgora goizeko 6etan izan da eta 5,18 metroko marea egonda. Segurtasun sailak abisu horia izan du indarrean goizeko 5:00 7:00 arte, itsasertzeko inpaktuagatik. Erandion indarre sartu da ura eta herritarrek kutsatilak zabaldu dituzte etxeetara sare zein. Gainera, ura pilatu denez, errepidetik kontuz ibiltzeko gomendatu dute. Leioan, Udondo auzoan arazoak sortu ditu urak, baita Ondarroako azokaren inguruan ere. Gainera, goizeko 9:00 eguerdiko 3:00 abisu horia ezarriko dute haizeengatik. Hego-mendebaldeko haizea goizean goiz ipar-mendebaldera aldatzea espero da.
Memoria gaietan frankismoan errepresioa jasandako Gipuzkoako emakumeen bizipenak liburu batean bildu dituzte. Frankismo garaian emakume Gipuzkoarri jasandako errepresioaren inguruko errealitate desberdinak batu dituzte Arantzadik eta Gipuzkoako Foru Aldundiak. 1936, 1945 artean errepresio frankista jasan zuten emakumeak Gipuzkoako kasua azterlana aurkeztu berri dute. Arantzadi zientzia elkarteko historialaria den Jone Zulogak osatu du, beste 3 emakumeren ekarpenekin. Emakumeen irudia izandako rolak eta bizipenak erdegunan ipinita eta emakume hori guztiak aitortzeko helburuarekin. Historia ahaztu horri, isildu horri, erantzun bat emateko, ez? Eta iruditzen zait, liburu honen erantzuna, liburu hau erantzun hori izan daitekeela, ez da bere osotasunean osatuta egongo noski, baina bada nolabait erantzun minimo bat edo Gipuzkoako osotasuna hartzen duena bere kontutan, ez? Eta, aparailu frankista hori, errepresioaren aparailu hori kontutan hartzen duena. Argitalpen hau frankismoaren biktimen egia, justizia eta erreparazioa gauzatzeko bidean urrats garrantzitsua dela ezinbestekoa dela esan du Eider Mendoza diputatu nagusiak. Ai gaua, zer dezu isiltasunean. Munduko beldur, gorroto, injustizia eta gaiztakeria guztiak salatzen zituen abesti horrekin. Eta gogoratu naiz abesti honekin, gure herri txiki honetan emakume eta neska askok pasa dutelako gau beltza. Beraien bizitza eta beraien gorputzetan. 1926 urtean hasi eta diktaduran. Zergatik eta demokrazia eta askatasuna defendatzeagatik, zergatik eta emakume izate hutsagatik. Emakundek gizonduz zerbitzuan gehiago inbertituko duela jakinarazi du korronte matxistari aurre egiteko asmoz. Astelehen goizean bildu da Emakunde gizonduz programaren berriak emateko. Nerea Melgoza berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburuak azaldu bezala, gizonduz estrategiaren aurrekontuan dituko dute, arau eta gizarte testimuru berria dela eta. Hortaz gain, berdintasunaren aldeko euskal zerbitzu bihurtuko da. Gizonduz, 2007an sortu zuen Emakundek, eta 2009an prestakuntza osoa martxan jarri zenetik, 32.000 pertsona inguruk parte hartu dute. Miren Elgarrezta Emakundeko zuzendariak adierazi duen moduan, gizonduz erreferentziazko gobernu programa bilakatu da. Gizonduz programa ezaguna, aitzindaria eta erreferentea bada berdintasunaren alde gizonekin egin beharreko lanketan. Azken 16 urte hauetan jarduera ugari egin dira programa honen barruan. Kanpainak, prestakuntza, jardunaldiak, materialak, gazteriarentzako eta kargu publikoentzako proiektu espezifikoak, eragile ezberdinekiko lankidetzak eta aliantzak eta abar luze bat. Sailburuak esan bezala, emaitza bikaina jaso ditu ekimenak. Gizonduzeko prestakuntza ekintzak burutu dituzten 2 gizon izan dira agerraldian. Iñigo Esnaola Gasteizko Medizabala lanbide heziketako ikastetxe integratuko irakaslea, eta Iñaki Elezalde, Bilboko udaleko herritarren segurtasuneko zuzendaria. Maskulinitate ez osasuntxua ezabatzeak duen garrantziaz ohartu dira, eta beraien hortasuna modu integralagoan eta genero estereotipotatik urrun garatzen ari dira. Formazio ezberdinekin hasi ginen eta ikusi genuen aspaldi gauza asko aldatu dira irakaskuntzan, baina badira oraindik ere oso gutxi aldatu direnak. Eta hoien artean maskulinitate toksiko edo ez oso osasuntsuak izango lirateke. Gizonduz programarekin, etxeko lanetan eta zaintza lanetan gizonen erantzunkizuna bilatzen da. Baita, jokabide matxistak ezabatu eta gizonen portaerak aldatu. Izan ere, ziur daude gizonekin lan egiteak berdintasunaren bidea errazten duela. Gaiz aldatuz laguntza humanitarioko bere 12. misioan itxasoratu da Aita Mari. Mundu mailako krisi humanitario betean itxasoratu da ontzi euskalduna, besteak beste, Gaza, Siria, Pakistan, Afganistan, Kongo eta Yemenen indarkeria eta desplazamendua areagotu diren unean.
Aitamari itsas salbamentuko euskalontziak gaur ekingo dio Mediterraneoko bere 12. misioari. Aurreko misioetan bezala, 8 profesional eta 6 voluntario joango dira ontzian. Voluntarioen artean, fotokazetari batek, mediku eta erizain banak eta 3 soroslek hartuko dute parte. Itsas salbamendu humanitarioak keron adierazi nahi die urtea astearekin bat abiatu zen crowdfundingaren arrakastan lagundu duten pertsona guztiei. Aurreikuspenak gainditu eta kanpaina luzatzeko aukera eman dietelako. Erregaia eta elikagaiak ordaintzeko behar diren funtzak lortuta itsasoratu da berriz Aitamari, laguntza humanitarioko misioan. Hala ere, badira behar gehiago, hala nola sistema konponketak eta eguneratzeak. Lagundu nahi izanez gero, kanpainak zabali jarraituko du itsasaldia amaitu arte. Mundu mailako krisi humanitario betean itsasoratu da ontzi euskalduna. Besteak beste, Gaza, Siria, Pakistan, Afganistan, Kongo eta Yemen indarkeria eta desplazamendua areagotu diren unean. Azaldu dutenez, gatazka horiek leku seguruagoetan babesa bilatzen duten pertsonen beharrak handitu dituzte, baita Europako eta beste eskualde batzuetarako migrazio fluxuak ere. Horregatik, inoiz baino gehiago funtsezko ikusten dute gobernuek utz egin duten lekuetan eragiten jarraitzea. Gehien behar duenari laguntza humanitarioa emateko konpromisoa berretsi dute, bereziki emakumei eta aurrei. Mediterraneo erdialdeko egoera aktiboki salatzeko misioarekin ere jarraitzen dute. Aitamariko tripulazioak eskerrak eman nahi dizkie misio garrantzitsu hau martxan jartzen lagundu dioten erakunde eta pertsona guztiei. Politika gaietan EH Bilduren mahai politikoak Fernando Barrena proposatu du Europako Parlamentuko bozetarako hautagai izateko. Ekonomian Lapurditik Arabara, Arabatik Nafarroara, Bizkaian gero eta Gipuzkoan orain. Nekazarien eta abeltzainen protesta Gipuzkoako errepidetara ere heldu da astelehen honetan. Kulturan Iñaki Binasprek irabazi du Arabako bertsolari txapelketako 3. finala laurdena. Iñaki Binaspre izan da garaile Arabako bertsolari txapelketaren azkeneko final laurdenetan. Abetxukuarrak 273 puntu eskuratu zituen Laudion jokatutako saioan eta final erdietarako pase zuzena lortu zuen. Peru Abarrategik Izarran eta Aroa Arrizubietako Jonen egin zuten moduan. Laudioko saioarekin txapelketaren lehenengo fasea amaitu da eta jada ezagutzen ditugu final aurrekoetara sailkatutako 12 bertsolariren izenak. Binaspre eta Abarrategik Aramaion jokatuko dute final erdia. Ekaitz Samaniego, Elizaldua, Manes Agirre eta Unai Andarekin batera otsailaren 24an. Arrizubietak beraldetik Dulantzin arituko da martxoaren 2an, Aitor Ugarte, Asier Otamendi, Izar Mendiguren, Paula Amilburu eta Xabi Goarekin batera. Bi saio horien irabazleek, puntu gehien eskuratzen duten beste 4 bertsolarirekin batera, Gasteizen jokatuko den final handira sailkatuko dira. Arabako bertsolari txapelketaren 40. edizioaren finala Printzipal Antzokian izango da hain zuzen, martxoaren 16an.
Gerozetan hitz eta zabalagoa den ikusentzunezkoen munduan, euskararen presentzia gero eta txikiagoa da. Hala diote pantaiak euskarazko ikusentzunezkoen aldeko ekimeneko kideek. Izan ere, datuei begiratuz, Hego Euskal Herriko zinemetan 2023an izan diren 574 estreinalditik 4 besterik ez dira izan jatorriz euskaraz. Gaia hitz egiteko pantaiaren beste aldean dugu Alex Aginagalde, pantaiak euskaraz ekimeneko bozeramailea. Arratsaldeon, Alex. Arratsaldeon. Hasteko, zer da pantaiak euskaraz ekimena? Bueno, ikusentzunezkoen munduan euskararen presentzia biderkatu nahi duen ekimena gera. Gaur egun pantaiek geroz eta denbora gehiago hartzen dute gure bizitzetan eta gure aisialdian, eta horregatik uste dugu hizkuntza ohituretan eragiteko erabat ezinbestekoa dela pantaila hauetako edukiak euskaraz egotea. Nondik edo zein beharretatik sortu zen plataforma? Bueno, baduela 2021 hasieran edo 20 bukaeran hainbat guraso eta euskaltzale elkartu ginen hemen Donostialdean Disney Plus euskeraz plataforma katalanez jarriko zutela horren berri eman zutenean. Eta sinaura kanpaina bat abiatu genuen, azken finean Disney Plus plataforma aurrei zuzenduriko eduki gehien biltzen zituen plataforma zelako, Disney, Marvel, Star Wars, Pixar eta eduki guzti horiek biltzen zituelako. Eta sinaura kanpaina horren ondoren, beste herritar talde batek Bizkaian Netflixi euskarazko edukiak eskatzeko beste kanpaina bat abiatu zuen. Eta, gero euskalgintzako beste eragile batzuekin eta ikusentzunezkoetako beste eragile batzuekin elkarlanean, pantaiak euskaraz ekimena sortu genuen 2021ko ekainean, okerrez banago, eta hori izan zen jatorria. Pantaietan euskararen presentzia biderkatzeko herri ekimena da orduan zuena, zein da egun euskal ikusentzunezkoetan eta baita hedabideetan euskarak duen egoera? Bueno, panorama bildurgarria da, ez? Milaka eta milaka ikusentzunezko ditugu geroz eta euskarri gehiagotan, smartphoneetan, sare sozialetan, streaming plataformetan, zineman, mugikorretan, telebistan, konsumitzen dira ikusentzunezkoak, eta streaming plataformetan edukien 0,1 baino gutxiago dago euskeraz. Oraintxe salatu dugun bezala, zinemetan 2 inguru dira euskaraz eskaintzen diren edukiak, eta telebistan ere, 50 telebista kateren artean euskaraz bare baditu, gero tokiko telebista batzuk baita ere, zorionez, baino ditugun telebista kate horietan ere, esate baterako, telesaiak eta zinemarik ez da eskaintzen euskaraz helduentzako, ez? Orduan, panorama nahiko txarra da. Zein ondorio izan ditzake peluzera gure hizkuntzak ikusentzunezkoetan duen presentzia eskasak? Izan adintarte edozein adintartetan? Hor, badaude hainbat ikerketa soziolinguistiko esaten dutenak aisialdiko esperientziek erabateko lotura dutela gure hizkuntza ohiturekin. Orduan, batez ere aisialdiko esperientzia positiboek eragin zuzena dutela gure hizkuntza hautuetan. Eta orduan, kontutan izan da gaur egun aisialdia mugikorrei, tabletei, streaming plataformei, hau da, pantaiei geroz eta lotuago dagoela, pantaia hauetan euskerak presentzia txikia izateak, esan nahiko luke, o esan nahiko du, eta esan nahi du, zoritxarrez azkeneko datuekin ikusten dugun bezala, gazten artean eta, helduen artean baita ere, euskararen erabilera gutxitzen ari dela. Orduan, esan genezake hizkuntza zein kultura ikuspegitik larrialdian gaudela, ezta? Hori da guk salatzen duguna, ez? Eta guk iaz legebiltzarrean horixe esan genuen, ez? Larrialdi egoera batean gaudela. Badakigu ez dela euskerak bizi duen mantxotze edo erabilera datu kaskarren egoera horren erantzule bakarra ez direla pantaiak. Badaude, hirigintza, migrazioa, globalizazioa eta beste 1000 faktore, baina pantaiena estrategikoa den arloetako bat da, eta hala jaso dute berriki baita ere euskararen bizi berritzerako aroa plan berrian, ez? 5 ardatz estrategikoen artean,
batek ingurune digitalarekin zerikusia du eta besteak ikusentzunezkoekin edo pantailekin, ez? Orduan, badirudi euskararen inguruko erakundeak ere konturatu direla gaiaren garrantziaz. Instituzioak aipatu dituzula, euskarazko politikak sustatu behar direla ere esan izan duzue askotan. Azken politikei begira aipatu duzun bezala Aroa plana aurkeztu dute Bingen Zupiriak eta Eusko Jaurlaritzak. Ingurune digitalean euskarak presentzia gehiago izateko asmoa du plan berri honek eta lankidetzan ere lan egin nahi dutela esan izan dute. Zuekin harremanetan jarri izan dira hau lortzeko? Bueno, momentuz ez, plan hau egiteko orduan ez, baina, aurrera begirago lankidetzan aritzeko prest gaude, badakigu euskalgintzako hainbat eragile eta soziolinguistika klusterreko hainbat kide eta aditu aritu direla plan hau egiten, eta, guk aurki duguna, argi daukaguna da, planak plan garrantzitsuena baliabideak direla, ez? Plan horiek aurrera ateratzeko baliabideak. Eta ikusentzunezkoena alorrean uste dugu funtsezkoa dela, euskarazko ikusentzunezkoetara bideratzen diren baliabideak biderkatzea eta horrekin batera araudiak eta irizpideak ere garatzea. Edo hori etorkizunera begira izango litzateke, bestalde gaur egun euskaldunoi gure hizkuntza eskubideak urratzen zaizkigu ikusentzunezkoetan? Era bat, ez? Kontsumitzaile bezala hasteko, zinemara goazen bakoitzean, ez baldin bada urtean euskeraz eskaintzen dituzten aurrentzat bikoiztutako 10 filmak, gainontzean euskal ekoizpenen menpe gaude, euskera zerbait ikusteko, eta gainera euskal ekoizpen horiek oso zaila dute zinemetara iristea, ez euskeraz sortzen diren ekoizpen horiek, ez? Adibidez, 4 euskerazko ekoizpen iritsi ziren zinemetara, eta beste 10 aipatu bezala aurrentzat bikoiztutakoak izan ziren, baina hori esandakoa, urteko zinema eskaintzan 574 film eskaintzen baldin badira, euskerazkoak 102 inguru dira, eta orduan kontsumitzaile bezala ere, gu zinemara goazenean gure hizkuntza eskubideak urratuak suertatzen dira. Ikusentzunezkoetan, eta baita hedabide munduan, askotan hizkuntza hautaketarako, hizkuntza bat edo beste hautatzeko, kontsumitzaileen ohiturei erreparatzen zaio askotan, datuei erreparatzen zaio askotan, jendeak streaming bidez edo eta zuzenekoak ikusteko. Esaterako, EITB-en euskarazko kontsumoa 22,5 da, datu txikia esan genezake agian Euskal Herriko biztanleriari begira. Zuen ustez, zein lotura dute hedabideek eta kontsumitzaileek euskarari begira? Hau da, kontsumitzaileek ere haien ardura dute euskaraz edukiak kontsumitzeko, edo eta hedabideek dute ardura biztanleriak euskaraz jaso ahal izateko edukia. Bai, hor argi dago euskaldun komunitatea ahaldun du eta euskaraz dagoen hori kontsumitzeko deia eta hori sustatzeko deia zabaldu behar degula gure artean. Baina, sarritan erakundeek trampa moduan erabiltzen dute euskarazko edukiek nahikoa ikuslerik ez dutela, esaten dute euskarazko edukirik ez eskaintzeko, ez? Hau da, aitzakia bezala euskarazko edukirik ez sortzeko. Eta hori trampa hutsa da, eta gainera kontutan izan behar dugu kasu honetan merkatuaren legen arabera soilik ezin direla aritu erakundeak, hau da, ikusentzunezkoen gaian eta euskarazko ikusentzunezkoen gaian, azken finean hizkuntza eskubideak eta herritarren eskubideak jokoan daudelako. Orduan, herritarren eskubideak jokoan daudenean ezin diote begiratu soilik kontsumo datuei eta merkatuko logikari, ez? Hori da zuek diozuena, bestalde, adibidez EITB-ko zuzendari Unai Iparragirrek esan izan du nazioarteko filmak ez dituztela EITB-en ematen, ikusle datu txikiak dituztelako. Honen aurrean, EITB-en bertan ere
irakurketa bat ere eginda dute, elkarlana egiten duzu EITB-ko langileekin? Bueno, baditugu gure harremanak EITB-rekin, gainontzeko erakundeekin ditugun bezala, eta guk ez dugu ikuspegi hori partekatzen, ez? Euskerazko zinemarik ez eskaintzeko arrazoia soilik audientzia izatea, nolabait trampa egitea da, daramagulagoko hamarkada luze bat, euskerazko zinema oso salbuespenezko zerbait izan dela ETB-en, eta orduan normala da jendeak zinema ETB-en euskeraz ikusteko ohiturarik ez izatea. Eta filme batzuk botatzen dituzunean, gaueko 11:30, kontsumo datuak txarrak izatea, normala da azken finean, ez? Orduan, lehenik eduki gehiago behar dira euskeraz ikusi ahal izateko, eta bigarrenik kalitatezko edukiak, ordutegi egokiak, eta sustapen egokia behar da, ez? La noche de moduko saio bat euskeraz egingo balute, bertan jartzen diren baliabideekin, puntako nazioarteko filmak eskainiz, eta aste osoan zehar promozio kanpaina izugarria eginez EITB-ko kate ezberdinetan, irratietan eta sareetan, ziur audientzia datuak oso onak izango liratekeela. Egiten baldin badezu, zinea zetaz bezalako esperimentu hori, orain dela hilabete batzuk, 4 urte eta gero, zinemari buruzko euskerazko saio bat berreskuratzeko ahalegina egin du ETB-ek, eta hori txalogarria da noski, baina 14 film horiek eman zituztenean, 12 film eman zituzten, promozio nahiko gutxi eginaz, eta gainera film horien lehenengo filma gazteleraz eman zuten ETB baten, orduan horrek ere ikusentzuleak atzera bota zituen. Aipatu bezala, EITB batek zinea zetak saioa estreinatu zuen, eta Euskal Zinemari eskainitako programa bat zen berez, baina lehen filma gaztelaniazko audioarekin eta euskarazko azpidatziekin eman zuten. Hau adibide bat besterik ez da, zein da zuen ustez bidea, euskarazko azpitituluak egitea edo bikoizketa sustatzea? Biak dira uztargarriak, ez? Argi dago, haur eta gaztentzako edukiak bikoiztuak izan behar direla, munduko herrialde guztietan bikoiztuak eskaintzen diren moduan. Eta gero, helduentzako zinema jatorrizko bertsioan euskeraz azpidatzita eskaini ahalko litzatekeela, hori ere aurrera pauso bat izango litzateke. Zergaitik ez bota ETB-biko filme guztiak bertsio originalean eta euskerazko eta gaztelerazko azpidatziekin, bakoitzak erabaki ezala ze azpidatzi jarri, molateke zinema gehiago euskeraz azpidatzita ere ikusi ahal izateko, baina guk uste dugu 80, 2000ko hamarkadetan bezala euskerazko bikoizketa berreskuratu behar dela, eta horri behar duen lekua eman behar zaiola, azken finean gure ekoizpen propioak gure herriaren tamaina kontutan izan da, urtean 10, 20, 30 edo 40 izan daitezke, ez, ditugun baliabide guztiak horretara jarrita, baino gaur egun ordu asko pasatzen dugu pantaien aurrean, eta orduan, euskeraz kontsumitzeko aukera eta eskubide hori bermatu ahal izateko beharrezkoa daren nazioarteko filmak eta edukiak eta telesaiak euskera bikoiztea. Eta, guk uste dugu hori berriz indartu beharreko lerro bat izango dela. Jatorrira itzuliz, aipatu duzu Netflix, Disney Plus eta horrelako streaming bidezko plataforma euskaraz egitearen alde sortu zela pantaiak euskaraz, eta gaur egun euskarazko streaming plataforma bat sortu izan da, hau primeran plataforma da. Positiboki baloratzen duzue plataforma honen sorrera? Bai, erabat, ez guk pantaiak euskaraz sortu zenetik, beti aldarrikatu izan dugu euskaraz streaming plataforma sortzea beharrezkoa zela, hain zuzen ere, hori ez, bertako zein nazioarteko eduki euskaratuz hornitutako plataforma erakargarri bat, euskal hiztun komunitatearen erreferente izango dena, ez? Euskaldunok ez ibili behar izateko plataforma batean eta bestean, edo web orri piratetan, edo alegaletan, euskerazko edukiak bilatzen, ez?
Orduan guretzako aurrera pauso handia izan da, primeran plataformaren sorrera, baina eduki askoz hornitzen ari dira, eta pentsatzen dugu horrela jarraitu behar dela, baliabideak eskainiz, eta eduki berriak eta kalitatezkoak etengabe sartuz bertan, ez? Eta guretzako oso pauso garrantzitsua izan da. Azkenik, ezin da ukatu euskarazko ikus-entzunezkoetan lan handia dagoela oraindik egiteke. Zein da plataformatik egin nahi duzuen hurrengo pausoa? Guk uste dugu funtsezkoa dela legeak eta arauak sortzea, ez? Euskal Herrian ebaiak, bai Nafarroak badituzte eskumenak ikus-entzunezkoen eta zinemaren arloan araudi propioak garatzeko, eta orduan pentsatzen dugu zinemaren arloa eta ikus-entzunezkoen arloa orokortasunean arautzeko lege propioak izatea aurrera pauso handia izango litzateke dela alde batetik sektorea saretzeko eta bere osotasunean arautzeko, eta beste batetik lege horietan euskerazko edukiei kuotak ezarri ahal izango litzaizkiekelako esate baterako. Esker mila, Alex Aginagalde, Pantailak Euskaraz ekimeneko bozeramailea gaur gurean biltzeagatik. Mila esker zuei gonbidapenagatik. Heldu gara albistegiaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestalde informazio gehiagorako badakizue. Sartu hamaika.eus atarian. Ongi izan eta gero arte.